Santa Lucia futbol zelaitik. Emakumezkoen goi mailako futbola ikusteko aukera izango dugu gaur. UEFAren kopako partidua jokatuko baitute. Atletikek, Liga Txapeldunak, Espainiako Liga Txapeldunak, eta Austriako Neulenbach taldeek. Dagoeneko bi taldeetako jokalariak berdegunean daude, oraintxe bertan irten dira. Eta ondo esan dizuegu, UEFAren kopako partidua da, alegia, Europa mailan eta klub mailan Europan dagoen lehiaketarik garrantzitsuena. Duela 2 urte hasi zen jokatzen, duela 2 urte Frankfurt talde alemaniarra izan zen txapeldun, aurten umea talde suediarra izan da, eta ea ba 2003-2004 denboraldian nork lortzen duen txapelketa. Momentuz, final 8renak jokatu behar dira. Final 8renetan 8 multzo daude, multzo bakoitzean 4 talde, Atletik 7. multzoan dago, irudietan duzuen Austriako Neulenbachekin batera, eta baita Portugalko 1 dezembre taldea, eta multzo honetako favorito nagusia inolako zalantzarik gabe. Alemaniako Frankfurt, esan dizuegu duela 2 urte, alemaniarrak izan zirela garaile. Eta aipa ditzagun bi taldeetako 11koak. Inigo Juaristik aterako duena, hortxe duzu irudietan, honako hau, Uguzne Mezo atean. Atzealdean, 4 jokalari. Uria Gereka, Zibi, Zabala eta Banesa. Zelai erdian, Iraia, Gurrutxaga, Orueta eta Ibarra, eta aurrealderako Gurutze, aurten fitxatu berria, eta Eba Ferreira, eta aulkian geratuko dira Legina, Gaztelu, Belen, Guarrotxena, Murua, Lexuri eta Castrillo. Inigo Juaristi entrenatzailea esan bezala. Eta Austriarren 11koa, Alexandra Preis atean, Claudia Aumueller, Susana Kadleiner, Silvia Gazdosova eta Susan Just atzealdean, beste launeska zelai erdirako Melanie Fischer, Birgit Hufnagel, Martina Sendikova eta Natasha Zeluch, eta aurrealdean bi jokalari. Euren goleatzaile nagusia Maria Stotner eta Silvia Poetzer. Eta aulkian Bianca Reicher, Sabine Brand, Marion Gröbner, Jasin Kaspar, Stefanie Seeshafer, Claudia Bauer eta Natasha Gras. Entrenatzailea Werner Kohler. Eta epailea ere irudietan duzue. Greziarra Lale Horta, laguntzaileak turkiarrak dira. Atletikek lehen urteko bidian jarraitiko gula, ez? Hasiera kaskarrak eta gero ja... Gerora partioa di joan aurrean, ba, bueno, pizka... Horda Eba, jaurti Ebak, eta oso ondo urrundu du baloia Alexandra Freisek. Jaurtik eta azpimarragarria egin du area ertzetik Eba Ferreirak. Atera dute falta Austriarrek zuzenean. Atera eta langan jodu baloi horrek. Ustekabean harrapatu du Uguzne Mezo eta ia gola sartu du jokaldi horretan. Hor da Eba Ferreira, lehenengo zikoinetik gertu. Txalo artean aterako du kornerra Iraiak. Jarri du baloia jokoan, ez da txarra, buruz errematatu. Aitziber Juaristik, baina Zibiren burukada kanpora joan da. Baita burutik kendu dio Itziarrei. Oso ondo zeon Itziar du Hufnagelek. Area barruan aukera Austriarrentzat, oso ondo alare hor. Itziar Gurrutxaga, Arrate Oruetak baloia urrundu. Gazdosova, oso ondo jokatu du hor eskumaldera. Melanie Fischerrek erdiratu eta baloia zutoinera. Hori aukera hori Austriarrek izan dutena. 32. minutuan ia aurreratu egin dira. Zeluk. Aukera ezin hobea gola sartzeko, ez dago jokoz kanpo. Stoner, Mezo atera da, gola etor daiteke jokaldi honetan, ea zer egiten duen jaurti, eta oso ondo Aitziber Juaristi. Baloia kanpora bidali du eta bukatu da lehenengo zatia. 30 segundu luzatu du, hasiera batean minutu bat luzatu behar zuela, azkenean minutu terdi, ez da hori ohikoa izaten, baina ia gola sartu dute azkenengo segunduetan Austriarrek. Bai, oso ondo indiote kobertura Ugusneri jokalariak, hiru jokalari zeuden portegi azpian, eta oso ondo indiote behitza jokaldi hortan. Stotner da, Austriarren goleatzaile nagusia, baina jokaldi horretan patxal xamar ibili da, motel xamar esango nukenik, eta horri esker, Aitziber Juaristik baloia kornerera bidali izan du. Hortxe duzue momentu zemaitza, atxeden aldian,
Atletikek huts, Noilenbachek huts eta Sebas Garbi dago bigarren zatian zuri-gorrieko hobeto jokatu beharko dutela. Eta jo behartzun, eba markauta zeon. Arratxe Oruetako orain Gurutze Fernandezi beste aukera bat izango du hor Gurutzek. Ezin jaurti Eba Ferreira kanpora. Badirudi lehenengo minutu hauetan gogotsu zelairatu direla Inigo Juaristiren jokalariak. Eli Ibarrak aterako du kornerra. Leire Zabala, area barruan besteak beste, Leirek errematatu baloiak Zutoñera. Zutoñean jo du Leire Zabalaren burukadak. Aukera ezin hobe, hau bai gola sartzeko. Jendearen txaloak eta animoak berriro ere zuri-gorrientzat. Badoa baloia area ingurura. Irantzu Castrillo erdiratuko du bigarren aldiz. Buruz zikutu Austriarrek eta baloia kanpora. Baina penalti adirazi du epaileak. Penalti adirazi du 23. minutuan. Eta min hartu du gainera jokaldi horretan Zibik. Behar bezala errematatu hortxe duzu ez, sekulakoa eman dio aurpegian. Min galanta hartzeko moduko ostikada izan da hori. Irantzuk hartu du baloia bai. Bai, zeadore, Bai, 18 urte besterik ez. Bai. Ausardia handi xamarra du Irantzu Castrillok eta badoa. 24. minutuan gaude, pres. ATP-an jaurti du Irantzuk eta gola! Atletiken gola 24. minutuan. Irantzu Castrillo golegilea. Jendearen poza, jokalariena ere bai, aulkian ere Inigo Juaristi, bere laguntzaileak eta ordezko jokalari guztiak ere zutitu egin dira. Gol oso garrantzitsua izan baitaiteke hau. Atletikek aurre denboraldian 4 partidu jokatu ditu, 4 irabazi egin dituzte. Inigo Juaristiren neskek. Eli Ibarrak erdiratu, atzetik etorrita Gurutze eta gola! Gol bikaina sartu du 28. minutuan Gurutze Fernandezek. Hori jokaldia hori Atletikeko jokalariek egindakoa. Bereziki Eli Ibarrak eta Gurutze. Izan dugu behin baino gainetan, galetetik aliatzen danean Atletikek batez ere Libarrakin oso erdirak eta gonak egiten ditu eta oantxe bertan ikusi dugu ere bai. Gurutzeren mugimendua ere ederra, aurre hartu dio markatzaileari oraingo honetan bai, eta eskuinona bikain sartu du, ezin izan du ezertxo ere egin atezainak baloi hori geratzeko, hori gola hori. Futbolian arazoak Alemaniarrek gaur goizean, eta hori bada zerbait. Melanie Fischerrek erdiratu, handa bigarren Zutoñean Hufnagel. Hufnagelek jaurti, eta oso ondo Uguzne Meze. Gelditu azpimarragarria egin du Atletikeko atezainak. Kanpordian baloi hartzen, eta atezain ikusi eta horre hauta, eta gola sartzia, ez? Bukatu da norgehiagoka Gernikako Santa Lucia futbol zelaian. Atletik nagusi 2 eta huts bigarren zatiko 24. minutuan sartu du lehenengo gola penaltiz Irantzuk. 2 eta hutsekoa 27. minutuan Gurutzek. Etzi, bigarren partidua jokatuko dute Sestaon. Talde Portugaldarraren kontra, 1 dezembroren kontra, Inigo Juaristiren neskek. Gernikatik, besterik ez, hurrengora arte, gabon pasa.